Eskerrik asko Iñaki ze hori hasieratik Oian Eder euskararen etxean eta Paukoetan maiatzen batera goaz. Eta zer esan gaur Ekuadorrean gaudela, gaur 15 eta 15 egun daramatzago ja Paukoetan maiatzen. Eta geratzen zaizkigu bi aste hauetan gauza joango dira, ba, igotzen ez dakit posiblea den, ze gauza gorein arte oso ondo ateratzen ari dira eta gauza ederrak antolatu dira. Baina aste honetan, adibidez, euskarari dagokionez, bi, hiru, lau ekitaldi edo bost ditugu. Bueno, gonbidatzen zaituzte begiratzera web orrialdean. Baina adibidez, ostegunean izango dugu Abastos plazan, goiko partean, prestatuko leku bat itsasoari begira deitzen diogu eta hondartza izango dugu Gasteizen. Gaur Donostiarra batzuk etorri dira ikuskizuna ikusteko eta jakin ezazue guk ere hondartza izango dugu laste astean zehar. Eta ostegunean egongo dira Elizlaieta, Karmele Jaio eta Leire Bilbao. Eta gero, han bertan, badago Masterchef antzekoa, ez dakit ikusi dituzuen hor antolatu dutela lehen poli bat sukaldatzeko. Bueno, hor izango dugu Mirena Urmeabe eta sukaldari bat. Eta izango da poesia eta gastronomia. Eta gero, hitz egiten ari diren bitartean egongo dira sukaldatzen. Jango dugu sukaldatzen dira. Eta edako, hori ez dut gustatuko, baina bai gorrik ekarriko digu ardoa. Hori ostegunean, baina gero daukagu gazteentzat faroloian eta kainoak, kaino etxarteak ezagutzen dituz ez dakit joan bezarete, orain arte helduek egin dugu kainozetan, baina aurten gazteentzat izango da eta euskaraz. Eta gero daukagu hemen ere bai, bueno, bertsoak versus, ze hori ikusia izango da laugarren edizioa, Dendaraban, eta lauan uste dela, eta hemen izango dugu ekitaldi bat, datorren igandean, nago zu etorri, ez gaukazu planik, zazpiterrietan ere bai. Oroitzen ondarrak nota txikietan. Ondarrutik etorriko zaizkigu, Mikel Etxaburu, eta bueno, beste ikuskizun badabe bai. Poesia eta musika uztartzen duena, irudiak ere izango ditu. Eta, bueno, amatasunaren buruko edo, bueno, berak, bere ama zaintzen ibili zaintzak eta amatasunaren buruko kontu da. Eta hori, etorko dira datorren igandean. Despistatuta zabiltzaten ontzat, gonbidapena hartzea komeni da. Oian Ederren webgunean edo ez dela Poetan maiatzeanen esteka da Oian Ederren webgunera joateko. Gonbidapenak lekua ziurtatzen dizuete. Ez da derrigorrezkoa, azken momentuan erabakitzen baduzu etortzea, ba, gaur bezala lekua aldi badago ez da barazorik ez. Baina lekua ziurtatu nahi baduzu, ba, hartu gonbidapena eta ba, hor dituzu, bale? Oian Ederren webgunean bilatu hogeita biko ikuskizuna, bale? Eta hori, datorren igana. Bueno, eta alde esan dizu edan bezala, gaur gurekin Joana Otsoa da laikla, Alex Gurrutxaga eta gonbidatu berezi bat, ez dizu eta esango no, beraiek aurkeztuko dute. Eta bueno, ikusten duzu piano ederra, hemen, ba, Joana ongo da pianoan, bera Astigarragakoa da, eta, a ber, txuletan, piano ikasketak egin zituen, musiken egoi mailako musika kontserbatorioa, eta 2011 geroztik Gasteizko musika kontserbatorioko irakaslea da Joana. Eta bueno, elkartu zan Alezekin, Alez Gurrutxaga, literaturan doktorea eta aditua Xabier Leteren obra. Filologia eta literatura ikasketak egin zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta Trentoko Unibertsitatean. Eta bueno, ba, beraiek prestatu zuten, uste dut Xabier Leteren heriotzaren 10. urteurrenaren harira, proiektu bat aurkeztu zuten, sari bat eman zieten, eta hortik dator, ba, gaur ikusiko duzuena. Eta esan duan bezala, gonbidatu berezi bat izango dute, eta txalo behar bat, beraiek. Poesia ditartetxo bat egitera, eta batez ere gau
ba, musikari tartetxo bat egin da. Eskertuta bat egin da. Eta zer baino lehen eskerrak, noski joan edarri, okera gomategatik, eta poetak maiatzean di, ba, lujo bat delako kompensatu nahi etortzea, eta ba, txokoa gomen izatea, guretzat. Gustatuko leitzai guke gero, elkarrekin, artezagun tarte txiki bat, etorri zareten ezkero, hogei minutuan, ez dugu bukatuko. Ordu betetxo bat, elkarrekin, tartetxo bat, eguneroko zarataren erdian, eta asko dago gaur egun ez. Eguneroko zarataren erdian, bueno, lasaitu bai dezen, musika entzun bezagun. Eta are, bueno, bidaia txiki bat egin bezagun, aurkitik mugitu gabe. Norbait egin nahi badu ezkarra zareko, behar handia baldin badauka, lasai. Baina inora mugitu gabe, bertan jarrita, bidaia txiki bat egin bezagun, ez urrunera, baizik barruka, pixkat bintzat, pixkat barruka. Eta hortarako nire hitzez gain, ba, kompainia oso batik bat. Horze harrabi eta gurekin egon da Jose Arrikoetxea, oso nio motzalea, eta oso pozik daude, gurekin dagoelako. Arek lagunduko dugu, bidaide izango dugu, eta gidari kapitania piano mexerita dugu. Joan Amotxo bat dena izan. Arratxaten. Thank you.
ez dakit ze irubi izango zuen Xavier Letrena, bueno, Xavier Letrena eta beste batena. Batzuk esatu dute oso tipo tristea zela, bere ingurukoek Josenek eta esatu dute oso tipo humoretsua zela, oso bromista eta da. Ez dakit, nire impresioa da, igual da, asko pasa ditugurako, bere egin bueltaka. Pertsona, maitetako gotu, bakizu. Impresioa dagoa da, pertsona bat eta kontrakoa izateko gaizien horietakoa zela. Orduan, esaten bat zen, non esango zuena, zurea izango da, eta esaten bat zen, nazen un txarra esango zuena, eharra da, bueno, bakoitzak izango bere judeia. Eta tristearen kontu ontara, tristearen azertara dator. Artzen baitu euskal kanta egitzaren, ez hasierako ikono hauek, uki ezin agedean ikono hauek, hartu nahi zuena, gehien gustatzen zaizuena. Eta orain esaia zuen daukan humorezko kantu bat. Azterketarako zen. Karo, gero joaten zara ez dakinoa, eta eski tristea! Baitaren horbaitek esan du, garaia ere alakoa zen. Egia, hortan ere ez da razen falta. Garaia ere alakoa zen. Igual, ba, en fin, egoerak ere zuen bain bentzen ez. Baina, egia esan, badaude, belaunaldi hortan ere badaude, humorezko kanturak, edo egiten zituzten, leteren kasu konkretura etorrita, egiten zituen humorezko kantuak. Zer gertatzen da, diskoetan ez daudela edo oso gutxi daudela. Niri oso pareko poeta eta kantautore bat, iruditu izan zait beti leterena, Aragoia joaten bat ima gara, Labordeta, horatzen duzu, Jose Antonio Labordeta. Poeta, kantaria eta bat. Baina gero gai zen, jaialdi batean, poema eta abestien erdian kantatzeko arremojate la tripa que ya viene la calor. Claro, pentsatzen bali nago, euren jaialdi bat, azten da jaialdia, ez Nafarroa, que si el pantano, que si la despoblación, lete migrazioa, hombrezia, ez da gizak, kao, dute dita gero zaude. Tio, guztu, ez? Un año. Tardoan zer egiten zuten tartean? Ba, egiten zituzten humorezko kantuak, humorezkoak edo, kantuak hasi friboroak, harinak, oso gara bizeko bat ezako da, ezen zuten amenizatzeko, pixkatze, klaro, bestela, hori nola bat. Denetik zegoen, gaur egun, letanik kasuan, bertso zarrak eta errepresen zituen, gaur egun, pixka zaila eta guzti egiten da entzutea, ze askotan ziren gauzara, inkorrektoak, politikoki ez zuzenak, eta igual ez dira gara iribonenak politikoki ez zuzenak diren gauzak hartatzeko, ez dakit. Orduan ere ziren, eta egiten zituzten. Ba, jaialdiak amenizatzeko kantagoen guztien erdian, genero klasiko bat, izan zen Maite Jolasena, ligotekoarena. Antxon Barberdek eskatzen omen zion leteri eiteko alako kantu bat, pixkan Brasensen estilo izango zen, pixkan punto misogino batekin ligoteko kontu egin. Eta lehendek aprobetxan du Antxonek berandu arte zuela bikoterik izan, egin zion bai, kantu bat, egin zion ez. Amairu urte nintu manian norendik altzak motxetan, bere atzertik ibiltzen itzen erriko kale hotzetan, printzesaguna behar bezala korte jatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahirik eskolatik arrakosetan. Oho ez, esaten zuen, oraindik ez, gaztea naiz. Oho ez, inola ez, etxera joan behartet gara. Batea bide eskutik, eta animala horreindik jarraitzen duen. Erretutik, esposatzia galden, nion ez bazitza jontik urtik. Oho ez, erantzun zidan, azpertzen auzo, zolaz haiz. Oho ez, inoa ez.
batetik, itzak batean itxura ere zarrakastarik, gero da ere ez. Hau zen normalea dinamika, kantariak bere buruaz barra egiten zuen. Topikoak eta ziren, baina. Eta bai gurekin, limitiorik ez, eta gero da ere, antzeko parezin. Ola zioen eta beste kantu batek. Aurpegi, dik xamurrenez, hartzen bat, nortzaie begina, pailazo bat naizelako, guztiak arrezazten dina. Ustez modu egoki batez, xuxenea antatuak, zeitzak urrek japear duen, ongi bai tatikatuak. Hauxe da, egoera motza, nondira leku kontuak. Naiz orain dik saso izan, eta lore ederrak usta, beste batzu saretara, ikusten dut erortzen usta. Gure idea zuritzen, bilago benneuak, alferrikak gira bira, nekatzen zaizkiteuak, goguak irauten du baina, nondira leko kontu. Artek poemak bestean garra, aitu artekean.